Arratsaldeon ikusleok, Euskal City saioa hastear da. Gaurkoan ere bi lagun izango ditugu hemen, biak nafarrak eta euskaldunak. Eta euskararekin izan duten esperientzia hitz egingo dute besteak beste. Irrikitan zaudete gaurko gure gonbidatuak ezagutzeko, bagoazen saioa hastera. Ara, hemen ditugu gaurko solaskideak. Zer moduz? Oso ongi. Ongi, pozte naiz. Lehenik eta behin eskerrik asko Euskal Cityra etortzeagatik eta animatzeagatik. Ea, hasi zuen buruak aurkezten. Nor zaitugu, zu ere bai? Bentura dut izena, hemengoa naiz, Iruñekoa, 45 urte ditut, eta euskaldun berri naiz. Eta zure kasuan? Pues Josu Mendia naiz, 73 urte ditut, eta indar guztiarekin euskera gero eta hobeto hitz egiteko euskeraz. Biok orduan euskaldun berriak edo zarete, zer moduzko esperientzia izan da, euskera ikastearena, esaten duten bezain gogorra da, ez? Gogorra ez, niri beti izugarri, farregarria iruditu zait, baina oso luzea. Prozesu luzea, eta? Bai. Ez dakit, hasi nintzen nire kabuz 14 urtekin, baina gero ja izena manuen hizkuntza eskolan, agian 20 urtekin, enuen dena jarraian ikasi, eten batzuk egin nituen, gero haurdunaldian berriro izena manuen nire alabarekin euskaraz bakarrik hitz egin nahi nuelako. Horrek animatu zintuen berriro, ezta? Bai, pila bat. Eta orduan hizkuntza eskolan eta Miluzen, oraindikan Miluzen, gobernuko euskaltegia Miluze izena zuen, eta Sanduzelaia auzoan zegoen, eta izen eman nun, nolabait errateko eskola hauetan, eta orduan, lau gurduz, egunero, euskara azkar ikasteko, claro, 9 urte nituen, maila batera llegatzeko eta hori. Eta hori izan zen oso erronka potente eta polita. Eta zure kasuan, Josu? Nik uste dut noizean behin gogorra dela. Eta konturatzen zara ez zarela aurrera joaten, eta hodeiak agertzen dira zeruan. Eta pentsatzen duzu, orain buru belarri jarraitu behar dute tunel batean nago eta aterako nahi zandik. Beti baikorra izan, ezta? Ez dago beste. Eta gero, eta gehiago konturatzen naiz, hizkuntza bat menperatzeko bizitza osoa behar duzu. Eta bazuek esaten dute, ni oso ongi jariotasuna daukat, txikitatik ikasi dut, eta kalean joaten zarenean esaten dut, eta zu ikusten duzu estali hau, ze izena dauka gaztelaniaz? Bai, eta euskeraz ez dakizu, estolda da, estolderia eta arazteria, eta zu ez dakizu, horren ondorioz, zu pentsatzen duzu menperatuta duzula euskera, baina ez jarraitu behar duzu horrekin, eta bizitza osoan erabili behar dugu menperatzeko. Horrezagatik diot luzea egiten zaila. Prozesu luzea, hori da. Bueno, gaur hemen eskertuko nizueke euskerarekin izan duzuen harreman horretaz, esperientzia horretaz hitz egingo bazenute, esperientzia konpartitu, eta hortaz aparte, askatasun osoa baita ere, zuen herriaz, edo zaletasunez, edo zertaz hitz egiteko. Baina beti ere euskaraz. Eta bakarrik utziko zaituztet, eta geroxeago hurbilduko naiz, ea zen muzoazten ikustera. Bale? Gero arte, eta animo, Eskerrik asko. Pinari gabe, Josu, Iruña eta esango dizut, nire emazteak esaten du Pamplona, ni beti Iruñan. Osea, ni Iruñakoa naiz eta nire emaztea Pamplonakoa.
Adina 73 urte ditut. Lanbidea zen orain jubilatuta nago, baina administrador de fincas edo administraria, jabeen administraria. Bueno, orain uste du jada zaharra naizela, euskaldun, baina, bueno, zaharra naiz eta euskaldun berria, baina ia 9 urte daramatzat euskararekin. Edo zer personekin, egunero eta denda guztietan eta horrela. Guztiekin, hasieraz gutxienez. Batez ere bilobekin. Jode, nire lehentasuna dira eta nire naia eta nire gogoa eta lortzen baldin badut, lasai hilko naiz. Zuka, bueno, ez da pensatu ere, ni batua ikasi dut eta hizkuntza eskolan eta jatorrizko hizkuntza eskolako produktua naiz. Ez. Eta gustatuko litzaieke guztiak batua erabiliko. Bueno, haien herrian, euskalkia erabiltzen baldin badute primeran, baina gero gure artean ezagutzeko, ulertzeko eta bestela badakizu ez pasatzen den eta askotan ikusi ditut. Batua da gaztelaniaz. Ez. Momentuz ez. Guk aurkeztu dugu ia da gure burua, bai? Bueno, badakizu Josu izena duzula, baina ez dakit oraindikan nondik, zatoz, edo... Bueno, pues ni Josu Mendia naiz, Gorraizen bizi naiz, Zarguren ondoan, eta etxe polit bat daukat. Zarro putza. Arro putza ez, arro bakarrik. Bueno, arro zaude zure etxez. Bueno, eta etorri naiz, euskarekiko egunerokotasunari buruz hitz egiteko. Horrela pentsatu dut, orain ikusten dut gure abanikoa irekiagoa dela, eta... Baina aldez aurretik, iraungarria iruditu zaizu, hori arroputzaren hitza? Bai. Bai, pues, barkatu, baina ala erranduzulako, horrezagetik, Ni lan asko saiatzen naiz egiten euskararen alde, eta horretarako denda batera joaten baldin naiz, beti hasten naiz. Egunon, buenos días, eta egunon entzuten baldin badut beste aldean, jarri zen dut euskararekin, eta horrela. Ni lanean ere bai. Eta gainera, euskaldun artean badakigu epa. Erraten baldin badugu, orduan ziberaski behartzea izanen dela euskalduna ere bai. Eta orduan lehendabiziko hitza edo epa, eta segun nola erantzuten duten, orduan ere bai. Oso importantea. Bai. Baita ere, denda batzuk aukeratuta dauzkat euskararekin. Adibidez, iapaindegira joaten baldin banaiz, badakiet euskalduna dela, eta berarekin berarekin tratu bat egin dut. Nik ez diot ordaintzen mosketa. Baina ordaintzen dut menu bat. Eta elkarrekin joaten gara bazkaltzera, hitz egiten dugu euskeraz, eta gero bere etxera joaten naiz eta mozten du nire hilea. Horren ondorioz, tiro batekin bitxori. Txoria, gisa joak. Baina orduan bertzea da euskaldun berri ere bai, eta horrezagatik... Berria, bai. Bai, eta horrezagatik alako trukea edo alako... Baina ni asko hobeto hitz egiten du, berak ze bat lortu zuen lehenengo urtean, tita batean, eta, klaro, askoz gazteagoa da. Zu? Arkeztu zara noizbait... Bai. Eta lortu duzu ere bai? Lortu nituen, lehenengo urtean, lortu nituen bakarrik 2 3. Eta esan didate gehiago ez kontatzea. laugarrenean lortzeko joan nintzen Japoniara. Ibilaldi bat egitera, eta handik aurrera ez nintzen joan azterketara. Pues gira, ni aurten saiatu nintzen, hori ze bat gainditzen, eta ezin, eta gauza bera. Osea, idazlanetan erori naiz, eta gainera amorrazioa eman dit. Bai, nire izugarri gustatzen zait idaztea, normalean idazten dut, eta... Eta ez duzu gainditu? Ez dut gainditu. Eske, idazlana euskeraz zaila da, eta jende gutxi pasatzen da. Bai. Eta Japoniara joan nintzen ere bai? Joan zinen ere, bai. Primeran, zu pija zara ere, ni bezala. Oie, hainbeste irainak. Bueno, esan nahi duena da, Mendekua, hartu duzu.
beste gauza bat, niretzat oso komenigarria da DVD bat izatea. Eta horren ondoriozu nahi duzuna grabatzen duzu. Badakit ordenagailuan dena daukazula. Baina erosoa sentitzen naiz sofan etxanda edo semi etxanda. Eta DVD-arekin zu grabatzen dituzu berriak egunero eta entzuten dituzu. Eta gero ezabatzen duzu. Edo ni Merli badakit. Etxean ez nago, igande arratsaldeko 9:00, baina Merli daukat. Pinari gabe, zalantzari gabe. Bentura dut izena. Hemengoa, Iruñekoa. 55. Beti pentsatzen, beti gehitzen behar ditut, bueno, bai, 55. Bueno, auxiliarra, zerbitzu orokorrean egiten dut nire lana, nupen, eta ikaslegok arazorik baldin badituzte, orduan ni, adibidez, audiovisualak, adibidez, soinua ez da bil edo gaizki ikusten da, ez dakize proiekzioa. Orduan nire lana da laguntza ematea. Berria. Begira, irakasle asko, gero eta asko daude orain nupen lan egiten, eta ikusten da, gainera urtez urte ikusten da nola gehitzen den kopurua. Nire alabarekin. Zuka. Nire irakasle bat baztangoa izan zen, eta halako gauza bitxiak, adibidez, bertze, bortz, delakotz, halako kutsatu ginen, eta gero, ez dut saiatzen kentzen. Orduan ja oso finkatuta, oso finkaturik geratu zitzaizkidan, eta bai, horrela hitz egiten dut. Ez dut uste. Momentuz, ez dut uste. Osea, zuk ikusteko, beti aukeratzen dituzu adibidez, saio batzuk, beti euskaraz ikusten duzu? Beti. Eta badaukat bete saio oso interesgarria, beste saio bat oso interesgarria. Eta da Felix Zubiaren saioa. Eta irratian entzuten da, baina irratia ere entzuten da telebistan, eta horren ondorioz grabatzen dut DVD-an. Nik ez dute adibidez grabatzen. Eta osasunari buruz da, eta nia zaharra nahi zenez gustatzen zaite osasun gaiak. Ni irratia bai entzuten dut. Oso ongi hitz egiten dute, bersolaria da, Felix Zubia medikoa eta bersolaria. Eta adibidez endabelarrak erabiltzen ditu, ez dakit, sasoiari buruz edo osasunari buruz. Zu galdera bat egiten badiozu realmente, egia esateko, eta berak erantzuten dizu. Ez dago konforme, badaukat zerbait, eta berak azalpenak. Eta zuk noizbait egin duzu? Noizbait. Itxekin, ni erantzun gailu batean usten duzu zure galdera. Edo interneten bidez bidaltzen diezu edo WhatsAppen bidez. Eta hiek erantzuten dide. Kaixo Josu, hemen nago eta irakurriko dut zure. Baina horrez da izanen, adidezu medikura joaten zara. Eta zure medikuak gomendatzen dizu ez dakize pilulak edo ez dakize gauzak. Eta zu ez zaude adoz, orduan bertze mediku batera, kasu honetan, telebistan agertzen dena, den medikura joaten zara, eta kontra ez dakit, noizbait gertatu zaizu erantzunak oso kontraesanak, kontrajarriak izan direla, edo? Ba, ez, orokorrean ez, baina Felix Zubia mediku oso ona da, eta nire gustokoa da, eta errela. Aukeratzekotan, hemengo osasun bidean egonen balitz, zuk aukeratuko zenuke? Felix Zubia, eren iritzia. Baina, kontua da, euskara ikasteko eta euskara oso polita entzun behar duzu Felix Zubia, eta Arantxa Artza da bere laguntzailea edo kazetaria. Kazetaria, esaten da? Bai, kazetaria. Arantza Iturbe ere, bai. Baina ni bakarrik, nire denbora mugatua da zurea bezalakoa, eta ni grabatzen ditut programa hauek, eta honekin betetzen dut nire denbora, edo ezabatzen dut entzun gabe askotan. Eta non hasi zinen ikasten?
Hizkuntza eskolan. Ni hizkuntza eskolako jatorrizko produktua naiz. Han hasi nintzen orain dela, pues eso, 8 eta piko bederatzi urte, eta han bukatu dut. Eta ezer jakin gabe? Ezazea jakin gabe, bai. Hala. Baina jarraian, egunero, urtero, eta egunero ere. Bai, beti. Bakarrik, banekien aitagurea, seminarioan ikasi nuen aitagurea. Lagun batek irakatsi zidan. Klaro, hemengo bazara, eta ziurazki orduan, zure garaiko aur guztiak seminario, mutikoak. Asko, claro. Bai, seminariora. Ez que, zure etxean adibidez, boste anaia arrebak edo, nire kasuan anaiak baldin badaude, eta ikasketak egiteko gurasoek ez zuten nahiko dirurik. Eta horren ondorioz, ni elkurikan. Musutruk izan zen seminarioko? Musutruk ez, baina ia musutruk. Berehala beka bat lortzen duzu, eta nire kasuan adibidez, nire emaztea zerretu zen arraindegi bat zuen, eta horren ondorioz eman zidaten bakarrik bekaren erdi bat. Eta ordaindu behar zituen 6.000 peseta edo urte osorako. Baina nahiko polita iruditu zait gutxienez, aita nola erranduzu? Aita gurea? Aita gurea? Bazenekiela, Jo, ba. Buruz ikasi nuen. Eta euskeraz eta gaztelaniaz azpian. Ni euskaldun berri eta hizkuntza eskolako garaian, bakarrik, saio bat egin nuen, 14 urtekin edo, nire ama betidanik izan da zirkulo de lektorezen kidea. Eta behin agertu zen metodo fácil para aprender el euskera básico. Eta erosi nun. Erosi zen noin zu. Bai. Bos ale, metodo horrek 5 ale zituen, Xabier Gereñok idatzitakoa, eta, hasi nintzen, eta gainera, bere metodoa izan zen, naiz eta jakin gabe ze gauzak hasieran erraten ari nintzen, errepikazio, beti errepikatzen, eta praka hauek nireak dira, edo alkandora hau berria da, eta hasieran, iaia, iztegi bat erosi nun ere bai, eta beti begiratzen zer izanen da prakak, zer izanen da alkandora, zer izanen da, enekien, zer erran nahi zuen zapide horrek, baina hori buruz ikasten, eta hori izan zen nire lehendabiziko kontaktua euskara. Zu badakizu, enola lortu nuen nire euskal nortasuna, nola? Jakin nuen euskalduna nintzela, edo nire aideak euskaldunak zirela. Mira, seminarioan ez genuen ikasi ez da hitz bat euskeraz. Bakarrik lagunak erakutsi zizkidan izidan aitagurea. Eta irakasle batek eskatu zizkigun gure herriko terminoak edo mugarteak terminoak. Eta eraman genuen, nik eraman nuen zerrenda bat nire amaren herriko Mendigorriako termino edo mugartekin. Eta berak jarri zuen zerrenda batean ikasle guztien mugarteak, eta gero berak jarri zuen ondoan itzulpena. Guztiak euskaldunak. Eta ni pensatu nuen, ai Dios. Nire amaren herriko mugarteak euskaldunak baldin badira, Mendigorria euskalduna zen. Eta nire eta Iruñekoa zen eta gauza bera, Bustintxuri eta Mendigorri eta bar. Eta handik ja, hasi nintzen pentsatzen euskalduna nintzela. Begira, 17 urterekin konturatu nintzen nire nortasuna euskalduna zela. Ni 14 urtekin institutora joan nintzenean, orduan nire adinako batzuk euskalduna ziren, eta niretzat izan zen ikaragarria. Digo, ostia, bertze hizkuntza batean ez dakit hitz egiten ari dira. Eta ze nolako hizkuntza izanen da hori. Nik errotxapeakoa naiz, errotxapea zaharran Ave Maria ondoan. Bai, Ave Mariara joan nintzen. Hori izan zen nire... Nik ere joan nintzen Ave Maria ondoan. Pues hori izan zen nire eskola. Eta nire eskola hasierako eskola. Kazeko horien ondoan. Kazeko huele mal.
Eta hori izan zen nire eskola bai. Mendia asko gustatu zait eta gustatzen zait, baina gero eta gehiago pisaprados naiz, eta badakizu zer den hori. Ja, belaunak ez dira hain onak, eta mendira joateko, gora joateko bai, baina behera ez. Musika, abestiak bai, baina musika bakarrik, bueno, noizean behin bai ere, Mesias de Hendel adibidez, ez. Denbora gehiago izango banu bai, baina orain dena euskeraz irakurtzen dut, kostatzen zait, naiz eta 9 urte euskararekin, baina kostatzen zaite dena ongi harrapatzea, eta urtean 3 liburu edo, urtean zehar 3 liburu edo antzeko zerbait irakurtzen ditut. Azken liburuaren titulua ez dut gogoratzen, baina liburu polit bat gogoratzen, Elur Antxara. Liburu ederra, unkigarria eta gomendatzen dut. Elur Antxara, itzulpen bada. Gaztelaniaz egindako pelikula da, ez dut gogoratzen izenburua, baina gizon zahar bate joaten da etxe zahar batera. Eta gero bilobak handik ateratzen du, eta orain dela 3 egun telebistan agertu zen. Bai, txerrindolas batez ere. Ez hainbeste, baina emazteari asko gustatzen zaio eta nahita ez, joan nahi dut berarekin. Nire gustoko eta azken bidaia zen Suizara eta txerrindulas. Eta Danubio ondoan ibili ginen kilometro asko. Eta gero institutora, Irubidera joan nintzen, Txantreara, eta niretzat izan zen ikaragarria. Ni ere Txantreara nintzen, handik, begira, ze historia parekoa daukagu. Bai, eta orduan, 14 urtekin, institutora, eta 14 urtekin, halako metodo fácil para aprender euskera basiko, pentsatu nuen nik, ez dakit ze hizkuntza izanen den, baina nire ganatu nahi dut. Izugarri polita iruditzen zait, eta gainera, hemengoa, Frankoren garaia bukatuta, eta, hemendik aurrera berreskuratuko dugu gurea zena. Gure Euskal Herria. Bai. Ni gustatuko lizaideke esatea, ni ipuinak irakurtzen ditut, zertarako, bilobekin hitz egiteko hori buruz eta haiei kontatzeko. Buruz ez, zati batzuk bai, baina orokorrean irakurtzen ditut. Eta ipuin oso polita, zure gustoko izango da ziur, eta bere izena da, bere izenburua, da Itsasargia. Itsasargia Tantalo argitaletxean egindako liburua. Eta erosten baldin baduzu, zure gustoko izango da. Ni 3 erosi ditut, eta noiz hemen oparitzen dut horrelako ipuina. Ipuin kontalaria naiz, baina ez dut ezagutzen. Eta ipuin kontalaria zara? Ze polita, euskaraz ere? Euskaraz eta gaztelaniaz. Elkarrekin zerbait egingo dugu. Mendillorri liburutegian, Mutiloan, eta noiz behinka Artikan ere bai. Zure gustoko izango da, eta gero, bion artean egingo dugu ipuin hori. Bale, ados. Eta hasieran, euskaldun berria naizenez, konfiantzari gabe. Eta orduan hasi nintzenean euskaraz ipuinak kontatzen buruz. Buruz. Ikasten dituzu ipuinak, Eta gainera, noiz behinka trabatuta, eta asmakizun bat egiten duzu eta kito. Bai, baina, konfiantzari gabe, eta oraindik nire mingaina azkatu gabe. Eta orduan batzutan trabatuta, erabat trabatuta geratzen nintzen. Orain ez, azten naiz kontatzen, eta hori. Niri pasatzen zait, horrelako zaizkitarreroko gauzak bersoekin. Ni berso zaharrak ikastera joan nintzen Ainoarekin, hizkuntza eskolako irakaslea. Oso irakasle ona da, eta berarekin ikasi nituen berso zaharrak. Eta haien arteko bat, adibidez, Pedro Otañoren bersoak. Berak hemen Gipuzkoa
tarra zen eta joan zen Buenos Airesera eta han bere sentimenduak hemen geratzen ziren eta egin zuen berso polit bat. Eta ni buruz ikasi nuen, buruz baina asko jostatu zizedan. Mutilkozkor bat itxu aurreko zuela aldamenean, eta horrela. Eta badakizu horrekin ikasten dituzu hitzak, adibidez, itxu aurreko, ni ez nekien zer den itxu aurreko, mutilkozkor bai, baina itxu aurreko zuela aldamenean. Itxu aurreko da, Lazarillo. Itxu aurreko. Toma, itxu aurreko. Itxu aurreko. Aurrean dagoen, itxuaren aurrean dagoen mutilkozkorra. Pues begira, horrela ikasi nuen. Ni puñekin, hitz asko. Hitz asko ikasten dituzu. Hitz asko, bai ikasten. Eta abestiekin ere, abesbaza batera joaten naiz, eta astean behin. Eta ni saiatzen naiz astero, egunero, pilula bat hartzen. Eta saiatzen naiz zerbait egiten, eta beharra izatea euskara lantzeko eta erabiltzeko. Eta abesbazara joaten naiz, hitz egiten dugu bakarrik euskeraz, eta euskaldun abestiak abesten ditugu. Eta gero, Iruñean zehar ateratzen gara. Eta orduan Iruñean kantuz, sartuta egonen zara? Iruña kantuz ezagutzen dut, bai. Astea, da, hilabetean behin. Hilabetean behin, bai. Bueno, eta zu, zer? Zer egiten duzu egunero gure hizkuntza mantentzeko? Adibidez irratia entzuten, lehendabiziko saioak entzuten ditut. Zazpietan? Bai, zazpietatik gutxi gora bera, 6:30 zazpietara. Bai, ez natzen naiz, oso goiztiarra naiz. Bai, derrigorrez. Eta goean lotan. Bai. Eta hori, entzuten dut irratia, eta gero saiatzen naiz pertsona ezberdin batzukin hitz egiten. Begira desberdintasuna. Nik gauza bera egiten dut, baina 10 minututan grabatzen dute irratia. Eta gero entzuten dut, eta ulertzen ez badut zerbait, aurrera eta atxera. Eta handik ateratzen ditut egunero 3 edo 4 hitz. Eta gero lantzen ditut hitz hauek, eta hemen daukat. Eta hori libreta batean edo... Gero, paper batean idazten ditut, 3 edo 4 hitz egunero, eta egunean zehatzen naiz hitz hauekin zerbait esaldiak egitea. Hasi nintzenean, enituen nahi itzulpenak egin. Eta orduan enituen itzulpenak egin nahi. Eta orduan marrazkiak egiten nituen. Orduan ate eta puerta ez jartzeko, orduan ate bat marrazten nuen. Eta, hitz guztiak horrela, abstraktuak direnak... Aditzak adibidez, aditzak. Bai, aditzak marraz dezakete, baina hori, horrela ezin nintzen, lehendabiziko mailan, nire hiztegia izan zen, hori hiztegi marraz, eta gainera gordeta daukat. Hain polita iruditu zitzaidan ez, gordeta. Galdera bat egingo dizut. Zu, mugikorrean offline hiztegia duzu? Offline, Ez online, offline. Mugikorra... Ez duzu erabiltzen? Ez dut iaia erabiltzen. Oino, nire irakaslea da, mugikorra, kontuz, Zu, ez dakit, zerbait ikusten baldin baduzu hau. Lore ontzia, eta zu ez dakizu nola esaten den, zu offline, ez online, offline hizterian, eluiar. Jartzen duzu, hau... Baina app bada edo zer... Zu, eluiar webgunean sartzen zara eta gartzen da mugikorrean jartzeko. Nik oso gutxi eluartzen dut hori buruz, baina nire semea edo alaba, nik ez ditut jaizten, ez da programak edo mugikorra, erabiltzen dut, baina... Baina edo zer persona gai da, hau egin. Bai. Eta zu nahi baduzu baita ere. Bai. Esan dudana da oso importantea da hiztegia eskuan beti izatea. Buru belarri, goten zara, egunero, nola... Ez dakit deituko den alako, tresna edo, ikusten zaitu, bai, buru belarra. Buru belarri, euskararekin buru belarri. Horrela jarraitu behar duzu, bestela ez duzu menperatuko. Eta eske mundua oso aberatsa da mundua. Eta gauza desberdinak. Claro, eta gainera gustatzen zaizu pila bat bidaiatzea. Orduan, claro, herri guztitan ez da ikusten gauza bera.
zegoen ze herrikoa zaren, orduan ikusten duzu mundua, claro, bertze ikuspuntu batetik. Bai. Orduan ziurazki betaiatzean ikusiko dituzu, bueno, Japonian ni liluratuta geratu nintzen. Oso herrialde ederra da. Ederra. Eta jendea, oso zintxoa, langilea. Bai. Eta alde batetik hiriak, eta bertze aldetik natura ikaragarria. Zer ekarri zenuen zu handik? Nik ekarri nituen bi gauza. Eta erabiltzen dut orain. Zeinak? Lehenengoa da miso. Baina nik aldez aurretik ja ezagutu. Erabiltzen zenuen? Bai. Egunero belarjalea edaten dut. naiz. Belarjalea naiz. Belarjalea. Bai. Eta miso, ni saldak emazteak, ezurra, ni arraindegira joaten naiz, astean behin, eta ekartzen ditute ezur asko. Arantxa asko, ezur asko. Sopa egiteko? Edo arroza? Salda egiteko bakarrik. Saldarekin sartzen duzu miso pixka bat, bikaina da. Eta hartzen duzu gozaltzeko? Gozaltzeko? Ez. Afaltzeko. Entsalada, zerbait gehiago eta gero... Japonian gozaltzeko, alako salda eta alako, zopa, denetatik, Baina miso oso ona da eta gainera ez dauka aditiboak ez dauzka. Gehikarriak. Fermento, ez dakit esaten da fermenta. Gehikarriak. Gaurko hitza. Gehigarriak. Eta badago bat, fermentazion, badago hitz. Orain hondartza, lehen mendia. Ez dakit adinaren kontua izanen den, edo ze. Baina orain lasai hondartza etzan da, gustatzen zait, egotea gustatzen zait pila bat. Denetatik, hemengoa gustatzen zait, adibidez, Einaute Lorrieta, Kentzazpi eta Gatibu izugarri gustatzen zait. Baina gero Vetusta Morla eta musika indie nolabait errateko, analfabeta musikala naiz. Bai, izugarri. Mal de Piedras. Oso polita, oso hunkigarria, amona baten bizitza. Nola amona maite minduta egon zen gizon, maite minduta, baina aldi berean ezkonduta. Bertze pertsona batekin. Eta orduan, nola eraman, aldi berean, bere familiako giroa eta bere maitemindua, emozioa eta hori. Oso gutxitan joaten naiz zinemara eta telebista iaia ez du pizten. Naiz eta hemen egon, gero telebista ez dut ikusten. Bakarrik txirrindula erabiltzen dut hirian zehar joateko, lehen bidaiak egiten nituen txirrindula, alforjekin eta hori, izugarri gustatzen zitzaidan, baina orain dela asko egiten ez dudala. Bai, izugarri, bai. La Zerdeñatik nator, bai, iaia iritsi berria. Eta izugarria da, oso gomendagarria. Oso txarra naiz txisteak bai kontatzeko, bai burura ekartzeko, baina esaldi polit bata adibidez, gure inguruan aipatzen ez baldin badugu, derrigorrez aipatu behar dugu, gertatzen ari dena aldatzeko edo azpimarratzeko. Rosa Luxemburgok erran zuen, orain dela pila bat, eta gure berdintasun eza adibidez azpimarratzeko oso gomendagarria da. Eta egon behar da 3 urtez bere natura aldatzen. Eta 3 urte pasa eta gero, jada, egina dago, eta japoniarra izan behar da. Txinatarra baldin bada, 3 egunetan egiten dituzte. Gehigarri asko sartzen dute eta ekitu. Baina oso zintxoa da japoniarra. Ez dira inarduratsuak, txinatarrak. Ez. Bueno, zer gehiago? Zer gehiago? Txirrindula. Txirrindula, begira. Lehen aipatu dugunez gero, bai, gustatzen zaigu txirrindula zeidea. Larun batetan lagun batekin joaten naiz.
baina gero eta kilometro gutxiago erabiltzen, ibiltzen ditugu kilometro gutxiago. Baina, bueno, 60 kilometro eta horrela egiten dugu larun batetan bakarrik. Baina, egunero edo hirira... Jo, eske hirian zeharkatzeko oso erosoa da. Baina, ni Gorraizen bizi naiz, eta Alde Zaharrera joateko 7 kilometro dituzu. Eta beste 7 itzultzeko badago Espaloia eta Bidegorria. Dena oso ongi antolatuta da. Baina nondik? Burlataraino edo... Errepidearen ondoan. Errepidearen ondoan. Parean dago. Bidegorria eta errepidea parean. Eta ara joateko, nire etxetik Alde Zaharrera joateko, klasetara joateko adibidez, kostatzen zaizkit 25 minutu edo. Eta, bueno, ikusten ditut kotxeak lerro handi batean, eta pipi papa, eta ni lasai. Eta pozik. Ni lehen neukan ez da gidatzeko baimenik. Eta orduan beti txirrindulaz. Osa, lanera joateko eta hori txirrindulaz edo nire alaba txikia zenean, aulkitxo ezagutzen dituzu ziberazti, alako aulkitxoak. Eta orduan, eta gainera beti lokartzen zen aulkitxo hauetan. Eta, bueno, pues, gustora eta lasai, eta, bueno, baina gero gidatzeko baimena, bai, pentsatu nuen, venga, oso gomendagarria izanen da, edukitzea eta hori, eta jo, zer eza den, ohitutzea, egunero autoa hartzera. Osea, geratu nintzen, klaro, hasieran, bueno, pues, ohitura hartu arte, hartuko dut. Eta, jo, ze erosoa, eta gainera irratia entzuten dut, eta gainera, eta jo, pentsatu nuen, ze arriskutsua. Klaro, berehala ohitura erabat aldatu alda. Eta, bueno, pues, neguan, eta, bueno, negu hontan Euskara Bidean egon naiz ikasten, eta Euskara Bidea dagoen Iruñan bertze puntan. Eta, neguan, eta zen olako negua eduki dugu, orduan neguan... Gau, txerrindula zibiltzeko ez da inerraza izango. Ez, bat ere... Hotza egiten du, eta irristakor dago dena. Bai, oso goiz. Bueno, gauza bat galdetuko dizut, ni horrela sentitu dut eta esango dizut zuk gauza bera sentitu duzun edo ez. Hurbiltasuna, euskararekin hurbiltasuna. Ni kalean nagoenean edo taberna batera edo denda batera joaten baldin naiz eta hasten naiz egunon eta berak jarraitzen du euskararekin, hurbiltasuna nabaritzen dut berehala. Eta nabaritzen dut nire ondoan dagoela eta nabaritzen dut prest dagoela ni laguntzeko eta deskontuak ere egiteko. Orduan, erabiltzen duzu... Bueno, interesagatik. Ez. Baina bai, talde berekoak garela. Orduan, ziren... Nabaritzen duzu hori? Bai. Hurbiltasuna. Bai. Eta gero, beste gauza bat ere sentitu naiz edo nabaritu dut euskararekin. Beste mundu bat irekitzen da. Ni berso klasetara joan nintzen, berso saioetara joan nintzen, adibidez Nafarroako berso txapelketara, Gipuzkoako berso txapelketara, Nafarroinezera joaten naiz, eta gero Euskal Herriko berso txapelketara era oso interesgarria, egun osoan bersoekin. Egon zara? Egon zinen? Aurten, egon zinen? Ez, aurten ez. Jendea zegoen, Bai, oso interesgarria. Bai. Pues eso, hau da hurbiltasuna. Bai. Eta gero, badago, ni karrikiri dendara askotan joaten naiz, eta nola ez da, bezeroa, bazkidea naiz. Bezeroa ez bazkidea naiz. Bezero eta bazkidea. Gauza asko erosten ditut, liburuak, ipuinak eta bar, eta bazkidea ere. Dirua jartzen dut laguntzeko eta bar. Eta zu badakizu zerbitzuak egiten dituzte. Bai, eta gainera erabili nun, banandu nintzenean, pentsatu nuen, ja ez dut edukiko denbora hizkuntza eskolara joateko, alaba txikia zen, eta pentsatu nuen, bakit, karrikirira joanen naiz, eta pisu, alokatuko dut logela bat, eta pertsona batekin, euskaldun pertsona batekin. Partekatzeko. Hori, pisua partekatzeko, eta orduan hori izan zen niretzat, klasera joan ordez,
etxean, barnetegia. Eta orain horrela bizitzen zara? Ez, orain ja ez. Aldatu da zure bizitza berriro. Baina oso gomendagarria da, eta gainera, etorri zitzaidan neska, euskara irakaslea zen. Ez zen hemengoa, Zarautzekoa zen, eta orduan, klaro, hemen eskola batean, Burlatako eskola batean, klaseak ematen ari zen. Jode, barnetegi bat, irakasle batekin. Claro, zeo zer egin behar nuen, eta enuen denborarik, klaro, bakarrik geratu nintzen, alabarekin, eta, klaro, lan egiteko, sekulako puzlea egin nuen, hori, alaba zaintzeko, lan egiteko, eta ja klasera joateko enuen denborarik. Pues begira, nire barnetegia ere egiten ditut. Adibidez, lorategi txiki badokat, eta ja zaharra naiz eta pisuak eramateko zer hartzen dut, eta nire semea bulegoa dauka, nire etxean. Eta, hartzen dut euskaldun neska bat bulegoa garbitzeko eta niri laguntzeko, eta berekin astean behin egoten naiz 3 orduz. Eta hitz egiten dugu dena euskeraz. Eta bera euskaldun berria edo euskaldun zarra? Txikitatik erabilitako, jariotasun asko dauka. Orduan ziurazki baratzeko hitzak edo bokabularioa hiztegia ziurazki erakutsi. Lorezaina da, begira. Lorezaina, baina praktikari gabeko lorezaina nirekin ikasten ari da. Orduan, lore guztien izena eta zuetx guztien izena ezagutuko dituzu. Eta gero mitxa praktikara joaten naiz, lehena astean behaldiz, orain, astean behin ez daukat hainbeste denborarik. Heldu den urtean eginen dut nik. Bai, egun artean? Heldu den urtean. Heldu den artean, bai. Pues nik jarraitzen dut mintxa praktikarekin, klaseak ere noizean behin joaten naiz, eta egunero saiatzen naiz zerbait euskararekin izan. Eta zure emaztearekin hitz egiten duzu? Ez, emaztea da erdalduna puroa. Peto-petoa. Peto-petoa. Eta berak beti eta bakarrik gaztelaniaz. Orduan zu ez duzu kutsatzen zure... Berak onartu behar ditu nire bizimodua, eta nik onartu behar dut bere bizimodua. Zure bidaiatzea ez zaizu gustatzen hainbeste, baina bidaiatzen duzu berari gustatzen zaiolako. Bai. Elkarrekin joaten gara beti. Bidaiatze eta gero, egunean zehar, berak ikastaro askotara joaten da, eta bere bizitza egiten du. Elkarrekin bazkaltzen dugu, elkarrekin afaltzen. Elkarrekin afaltzen dugu, ez hainbeste. Berak rollo asko dauka, eta bere bizitza egiten du. Eta, nirea. Claro, erretiratuta zaude. Bai, eta berak ere, bera ere erretiratuta dago. Hemen ere txakurrak biluzik edo, oinuzik. Ez, nire bizitza nahiko ona izan da. Irentxina zala, ze ongi. Euskara gehiago erabiltzea. Nire herrian Iruñean, nire asko gustatzen zaidana da katedraleko klaustroak, asko. Eta gero, ibilaldi politak daude nire herrian, gero, harresiak ere, Zumalakarregi ataria, San Nikolas Eliza ere, gustatzen zait. Donostia gustatzen zait. Itsasoa du, ibilaldi ederra, itsasoaren ondoan, lagun batzuk dauzkat, eta han ikasi nituen nire ikasketak. Ugarte deserto batera, persona bat, euskalduna. Berarekin hitz egiteko euskeraz. Eta gauza bera esaten dut, zerura joaten baldin naiz eta jangoikoak euskera ez badaki, nengo naiz infernura. Azukrea asko gustatzen zaizkit, erroskiak. Nik egiten ditut erroskiak, aitonaren erroskiak, klaro, amonaren ez, nireak dira, eta nik egiten ditut. Eta egiten ditut bitartean, jaten ditut 6 edo 7, eta gero kolesterola gora jaten da. Hau da nire pekatua. Miresten ez dakit, baina lagun bat oso ona daukat eta bakarrik izena izango dut, Txobin. Eta zentzu komun asko dauka eta nire aldea on zen beti. Eta alde ona dauka eta alde txarrak ere. Zuk egiten duzuna ez da hain bizia, zuk egiten dituzun gauzak ez dira hain biziak.
Ja. Claro, Hombre, lanean elkarrekin zaudenean egiten duzuna oso ongi egin behar duzu, eta garaiz. Ja. Pues niri gehien penatzen zaidana da alabaren kontua. Nire alabarekin ezin dut euskaraz hitz egin. Ze pena. Ja. Zenbat urte ditu? Eta gainera begira ze kontatu dudan. Osea, aurduan geratu nintzenean nire erronka izan zen alabarekin euskaraz bakarrik euskaraz hitz egitea. Zenbat urte ditu? Orain 18 beteko ditu, baina arazo bat da, eta nerabetasunean ikusten da. Osea, euskara da institutoko edo eskolako hizkuntza. Eta gero, ja institutotik ateratzen direnean, gero denok erderaz. Bueno, denok. Ia denok. Baina Bai. Eta orduan patiotan entzuten da ja bakarrik gaztelania, eta ez dakit, baina bertze modu batez egin behar dugu Ni ikastolero kaleko hizkuntza bihurtzeko. Lagun bat daukat eta berak esan zidan, zu hartu behar duzu ikastolan ikasi duen lagun bat. Eta, bueno, ekargi, berak dirua beharko du, eta ni astean behin berarekin 2 orduz hitz egiteko, nire bulegoan elkartzeko aukera du. Eta berak nirekin dena euskeraz, eta gero eta gehiago bere munduan ere erabiltzen du euskeraz. Nigatik. Ni beti... Zorrotza zara. Bai, oso zorrotza. Eta, bueno, eragozpenak ditut. Bueno, eragozpenekin saiatu behar duzu, eta gero lortzen ez baduzu, zu gaztelaniaz eta ni euskeraz. Eta gero lortuko duzu euskeraz edozer gauza erabiltzeko. Bueno, lehen aipatu duzu. Badago, epe bat, tunel horretan sartzen garela, eta agian mingaina askatzeko ez gara gai sentitzen edo tunel hori beti agertzen da. No izan behin? Nik uste beti, eta pertsona batzuk agian zurekin hasi zirenak segurazki denak ez dira bukatu, osea ez dute bukatu. Eta hori geratu dira tunel hori entzuten dut, oso ongi ez dut ulertu esaten duzuna. Zuke entzuten, beti tunel bat dago zure bizitzan. Ez, noizean behin agertzen da bakarrik. Bai, nik uste beti hizkuntzak ikasten duzunean. Beti. Bai, beti hizkuntza, edozin hizkuntzetan. Gaztelaniaz ere, noizean behin agertzen da hitz berezia. Eta niri gustatzen zaite hitz berezia argitzea. Horren ondorioz, ni beti bizitza osoan zehar erabiltzen nituen hiztegiak. Hiztegi lodiak eta bar, orain bogikarrarekin primeran. Eta euskeraz ere, eta konturatzen naiz, nire emaztea baino zehaztasun gehiago erabiltzen dut gaztelaniaz ere. Eta berak esaten dut, nabaritzen da hizkuntzak ikasten dituzula. Ni ingelesaz ere ikasi nuen, garai hartan, erabili nuen enpresa bat eraman nuen ingelesez. Eta ez zitzaizun gertatu halako tunela ingelesa ikasten? Ingelesa nire ustez euskera baino errazagoa da. Edo gazteagoa nintzen eta nire burua prest zegoen ikasteko, eta baldintza oso onak nuen, enpresara joan nintzenean, lehenengo eta behin ordu bat irakasle batekin, ingeles irakasle batekin, nengoen nire eguneroko lehenengo ordua, enpresan, privilegio handiak izan ditut. Ja, ikusten dut, bai? Enaiz gogoratzen. Hondartza. Agian, alde zaharra, ziur, gotorlekua ere bai. Tabernako giroa, edo tabernetan pintxoen, ez dakit, kultura erran daiteke, ala ez, kultura ez da, baina, bai. Ibai hartzea ere bai, oso polita da, paseoak egiteko, bai. Porto, bai. Nire alaba, eztabaidatzeko.
Ta nire bikotekidea. Nire kabuz bidaiatzea izugarri gustatzen zait. Orduan beti bilatzen edo nire gutegian, hori nolabait errateko, bultzatzen dut beti, ze momentuan, ze astean, ze egunetan egonen naiz bakarrik nire kabuz, nire furgonetarekin bidaiatzeko. Ziurazki idazleak, gure hizkuntza bizirik mantentzeko, edozein idazleak. Eta, musikariak edo euskararen alde lan egiten dituzuen pertsonak. Orduan, egin ahal duguna izan da... Bikote, ze ondo, primeran moldatu zeate. Bai. Hasieratik gainera hasi zeate eta karreri hartu duzu eta, isildu gabe. Jarraitu behar dugu. Oso berritxua delako. Jarraitu behar dugu, ez dakit non, baina jarraitu behar dugu. Mitza praktika. Mitza praktika egiteko hori da. Hemen gaur gure Euskal Pilula hartu dugu, hemen. Eta egunero hartu behar dugu Euskal Pilula bat. Eta hemendik animatzen dituzue beste asko pilula hori hartzera, ezta? Bai, oso interesgarria. Gonbidatua zaudete berriro ere nahi duzuenean etortzeko, Baina gai bat. Laposture garbe geratuko zara, etortzen magara, guk elkarrizketak eginen ditugu. Gustora egon zarete, ezta? Bai, oso gustora, oso lasaia eta oso erraza da ona etortzea. Eta elkarren gandik deigarriena edo egin zaizuena? Deigarriena? Berarekin oso atsegina da hitz egitea berarekin. Pues niri, harritu ez hainbeste harritu, baina gustatu zait pila bat, zure eguneroko pilula. Bai, oso alde batetik polita eta bertze aldetik iaia behartasuna hori nozitzen da halako pilula hartzeko, bai. Eta horrela bai, hizkuntza mantenduko eta gainera, menperatu hitza ez zait gustatzen hizkuntz honi buruz hitz egiteko. Hizkuntz bat menperatzea badirudi, nik geratuko aurrera joaten gara. Bai, baina ongi ikasteko eta hori oso interesgarria ditu zait. Egunerokoa, bai. Trukoak izan behar ditugu, aurrera eramateko gure hizkuntza. Eta erabili behar ditugu, nahi da ez. Hori da ikasi dudana. Kontutan hartuko ditugu guk ere, Bikote, mila esker benetan, plazer bat izan da zuek hemen izatea eta oso kontu interesgarriakin etorri zarete gainera. Eta horrelaxe jarraitu, euskeraz mintzatzen eta hurrengo bat arte. Hurrengo bat arte. Gaurko Euskal City saioa amaitzeko ordua iritsi da. Oso interesgarria izan da Abentura eta Josuren solasaldia entzutea. Izan ere asko zuten kontatzeko. Hurrengo saioan beste bi gonbidatu berri izango ditugu, beraz ez ezazue galdu. Ongi izan! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.